Lausanan sortu zan zuen, Tetxuko egurrek erre zirenean, zu hori zabaitik zabaldu zan, faltxotetxoan ganetik, hori dala eta eremu horretako teiatuek eta jauzi ziren, eta keak be, gainontzeko erekin guztien, kalteak sortu zuzen. Unitan egunetan, balorazioak eta indire espazioa zegoeratan dagoen, eta horren arire, ba, ikusi da, zua sortu zan ere horrena, eta ondoko aldagela parea da luzaroan itxite hongo da ere mue, horro brandi inbarko duguleko, eta beste esati guztien, garbiketa itea zaparte, bueno, pintura eta txuko plaketa eta barrak aldatu behar direnez, epe laburren zabalduko dela, baina lanok amaitu arte etxon beharko dugu.